Kaixo, zaila naiz, gazteiztarra, osasun mentaleko erizaina eta orain Gasteizko Unibertsitate Eskolan egiten dut lan irakasle moduan. Bi alaben ama naiz eta aste artetik umeak ez doaz ikastolara, beraz, konpondu behar izan gara, bai lana eta bai umeen zainketa batera eramateko. Egia da orain aitona monekin kontuzibli behar dugula eta orduan pues ez dira gure lehenengo baliabidea eta nire bikotea eta ni moldatzen joan gara txandakatuz bakoitzak egin behar duen lana. Tele lanarekin ere moldatu gara pixka bat, baina egia da etxetik lan egitea umeekin zaila dela, orduan nahiago dugu bertaratzea gure lanpostuetara han lan egiteko. Astelenetik aurrera gobernuak ezarri du konfinamendua eta beraz berriro ere moldatu beharko ditugu ordutegiak eta bakoitzaren egin beharrak umeen zainketetarekin batera, pues den aurrera eramateko. Nire kasuan orain ikasleekin bertaratze klaseak bertan bera gelditu direnez online klase guztiak prestatu behar ditut eta orduan pues poliki poliki joango gara egiten. Etxean momentuz lasai gaude, baina egia da oraindik egun gutxi izan direla. Ikusten badugu hau luzatzen dela, pues moldatu beharko gara aldugu moduan. Umeak ere lasai daude, baina bai galdetzen dutela, ber noiz bueltatuko diren ikastolara, noiz irten alko diren parkera, orduan beraiek ere beraien egunerokotasuna ez berreskuratzeko gogoak dituzte, baina bueno, azaltzen diegu eta beraiek ulertzen dute, baina egia da momentu batzuetan beharrezkoa dutela. Pues parkera joan, jolastu, beste ume batzuekin egon, baina bueno, momentuz azaldu diegu hori ezin dela egin eta poliki poliki. Zari eta garazi gara, Gasteizen bizi garenak, bera agronoma eta negizarte langile eta bueno, bideo honen bidez, ba, kontatu nahi dugu nola bizitzen ari garen gu, gure bizitzan, ez, koronavirusaren inguruan sortu den kontu guztia Gasteizen bertan. Bueno, aipatzea, gure kasuan koronavirus guzti honen movida hasieratik, bueno, aspalditik jasaten ari garela, aita ingresatua izan dut beste kontu batengatik, baina 12 egunez Txagorritxun eta atzo atera zen. Orduan, claro, movida guzti honekin aita arrisku handiko pertsona bat da eta isolamenduan egon gara edo saiatzen gaitzik ez hartzen hori pues denbora guzti honetan, ez? Orduan batetik nire kasuan ekoizle elkarte baten egiten dudala lan aipatzea eskertzen dela pila bat kontziliazio eta zaintza lanak bermatzera aldera etxetik lan egiteko aukera izatea. Azkenean ni Txagorritxu bila joan egializateko edo pendiente egoterako orduan etxetik lan egitean aukera hori neukan, ez. Orduan hori asko eskertzen da eta bestetik ere eskerrak eman nahi dizkie Osakidetzako langilei izan duten jarrera maitagarriaren gatik eta hainbeste babestu gaituztelako, ez. Bueno, nire kasuan harrera gizarte pisu batean lan egiten dut eta orduan, bueno, printzipioz nire lan martza edo berdina jarraituko du izaten, astelen lanera joan beharko dut eta hor ikusiko dugu instituzioetatik zelako protokoloak edo zelako neurriak hartzen diren, ez? Nire kasuan, ba, nola lortzeko hor dauden pertsonak ba, benetako kuarentenan jarraitzea, orduan, bueno, ba, ikusiko da. Printzipioz nire kasuan, ba, lanera joan beharko dut, eta bizitza pizkat normalizatua egin ahalko dut. Eta, bueno, kaleko giroaren arira, ez? Baina horitzen da pila bat, os, jende askoz gutxiago dagoela kalean atzorekin alderatuta, ez? Atzo bai ikusten zirela tabernak eta irekita. Baina gaur nabaitzen da denda guztiak edo gehienak itxi dituztela, ja arratsaldean taberna gutxi batzuk zeuden irekita, baina ez. Eta orokorrean Gasteizko kaletatik asko jende gutxiago ikusten da,
Eta pertsona batzuk oso gutxik eramaten dute maskaria, baina orokorrean ez dute eramaten. Eta hori da Gasteizko egoera, gutxi gora bera. Bai. Jose Miguel naiz, irakaskuntza publikoan irakaslea Gasteizen. Dakizuen moduan, aste artetik ikasleak ez dira joan ikastetxara, baina bai irakasleak. Ni oinez joan naiz lanera, garraio publikoa erabili gabe, eta lanean segurtasun distantzia mantetzen saiatu gara, egunero ikasleei lana bidali diegu etxean egiteko. Gure ama zaharra da, egoitza batean dago, eta arreba bakarrik joan da bizitatxera, egoitzaren arauak jarraituz. Atzo, bertan bera utzi zuten bizita guztiak, eta ikusiko dugu noiz arte. Gero eta neurri zorrotzagoak hartzen ari dira, eta guztio gaude pixka bat urduri, jakin gabe hau nola eta noiz bukatuko den. Pazientzia behar dugu, eta goitik etortzen diren jarraibideak eta aholkuak jarraitu. Besterik ez daukagu eta hori egingo dugu.